Kaixo, gaur asteartea da abuztuaren 30, ongi etorri magazinera. Gaurkoan elkarrizketatua Mirian Otsotorena izanen da CEPAENeko lehendakaria, Nafarroako nekazal produktu ekologikoen kontseiluko lehendakaria hain zuzen ere, eta kontseilu kolektibo honek hain zuzen ere noainen iraiaren 16tik 18ra feria bat prestatu du Nafarroa ekologikoa. Feria horretaz arituko gara egitarauaz eta horren aritik baita ere, ikusi radiografia bat, argazki bat egin ikusteko Nafarroako ekoizpen ekologikoaren kontua nola dagoen, ze egoeratan dagoen. Baina hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. Abuztuaren 30 zen beraz, 1874ean, Erresuma Batuan gehienez 10 orduko laneguna ezarri zuten eta 9 urtetik berakoek lanik ez egitea ere bai. Egun berdinean, 1918ean Vladimir Leninek atentatu politiko bat pairatu zuen eta bizitza osorako lesioak geratu zitzaizkion. 1956ean Aita Donostia, Jose Gonzalo Zulaika, euskal idazle, musikagile, ikertzaile eta euskaltzain urgazalea hil zen. Eta 1987ko abuztuaren 30ean Diana printzesa Lady Di hil zen istripu batean. Ikus ezagun egunkarien azaletan zer jarri duten egunkariek. Diario de Notiziasen lerroburu nagusian, Bruselak merkatu elektrikoan esku hartuko du prezioen igoeragatik. Von der Leyenek larrialdiko interbentzioa eta merkatuaren egiturazko erreforma bat proposatu ditu. Europako batzordeko presidenteak Moskurekiko mendekotasun energetiko oro eteteko eskatu du. Argazkian, ondea makina bat lanean eta izenburuan, Labriteko korridoreak oinezkoentzako gunea hartuko du galtzadan 5 errei uzten dituen bitartean. Espaloiak 3 metro neurtzen ditu eta noranzko biko bidegorriak 2,50 izan beharko lituzke. Udalak ibilgailuen trafikoaren alde egindako apustuarekiko kritikak izan ditu. Berri gehiago, itsasontzi batean zebilen nafar bat elektrokutatuta hilda Galizian. Eta esaren urmaila txikia dela eta txek larrialdietarako eremu izendatu ditu bardeak. Diario de Navarran lerroburu nagusian, osasun sailak 560.000 maskara erosi zituen sodenak 683.000 zituenean biltegian. Interbentzio zerbitzuak ohartarazi zuen prezioa merkatuarena baino asko handiagoa zela. Argazkian Iturrama auzoa eta izenburuan, Unibertsitateko erresidentziak 300 eurotik 1.200 eurora hilean. Iruñeko prezioak pisu, egoitza edo ikastetxe nagusien araberakoak dira. Azken berri batean, gazte iruindar bat hilda Lugon, belaontzi batean deskarga bat jasan da. David Botin zioan ontziak linea bat jo zuen Ribadeo inguruan. Gara egunkarian berriz, Europar Batasunak presaka biltzen du elektrizitatearen preziori mugak jartzea. Bruselak atzo iragarri zuen elektrizitatearen prezioa arautzeko egiturazko erreformak egingo dituela, Europar Batasuneko zati handi batean. Berlinek orain argiaren kostuak gasetik bereiztea proposatzen du. Bertze lerroburu handi batean, EH Bilduk subiranotasun gehiago eskatzen du egiturazko erronkei aurre egiteko. Argazki batean jendean dana bat, bunker baten gainean, eta izenburuan, memoria eta gazteak batu dituen auzolandegia. Berri gehiago, AIEako talde bat Zaporigiako zentral nuklearrera doa. Eta Atletikek gustura jokatzen du eta jipoia jaso du Kadizek. Berri egunkarian, argazki nagusian autobus baten barnealdea ageri da. Garraio publikoa, modurik onenean. Etzitik, 30% eta 50% arteko deskontuak izango dira Hego Euskal Herriko autobus eta trenetan. Renfe doakoa izango da aukeran abonuekin. Bertze lerroburu handi batean, Bruselak urgentziazko esku hartze bat iragarri du energiaren merkatuan. Europako batzordeak egiturazko erreforma bat ari da prestatzen. Von der Leyenen hitzak, merkatua oso egoera desberdin baterako zegoen diseinatuta. Gehiago, burujabetzaren eztabaida zentroan jarri nahi du EH Bilduk.
Al-Sadr buruzagi xiitak politika utziko duela jakinarazi eta protesta handiak piztu dira Iraken. Eta klima larrialdiari buruzko erabakietan Afrika lehen lerroan jartzeko bilera hasi dute Gabonen. Eta Euskal Herria Irratian berri nagusian, Iruñeko udaletxea ezagutzeko doako euskarazko bisita gidatuak antolatu dituzte. Batasunaren pribilegioa dela eta doako bisita gidatuak antolatu ditu udaletxera. Euskarazko 200 plazetatik 185 geratzen dira libre. Gaztelaniazko 600 plazak agortu dira. Esa, beste berri batean, ia erabat gustuko dela aurreikusi du Ebroko Konfederazio Hidrografikoak. Eta zizur nagusiko Navarra-Sumako zinegotzi batek EH Bildukoak ezabatu ditu irudi batean. Gaurko eta biharko eguraldia. Asteartea eguzkitsua izango da, baina arratsaldean hodeiak ugarituz joango dira Kantauri isurialdean. Bertan gainera temperatura maksimoak jaitsi egingo dira. Hala ere, udako balioekin jarraituko dugu. Hegoaldean ordea maksimoek koska bat egingo dute gora eta 30 gradutik gorakoak izango dira. Haizea aldakor ibiliko da goizean, arratsaldean iparraldetik finkatu eta bizitu egingo da. Asteazkenean temperaturak behera egingo du Euskal Herri osoan eta kostaldean oro harrez da 25 graduren muga gaindituko. Hala baina, Ebro ibarrean 30 graduren muga gaindi daiteke. Bertzalde, zerua nahiko lainotuta egongo da Kantauri isurialdean eta noizbehinka euria egingo du, momentu batzuetan zaparrada moduan, ez da bertzeren trumoiak ere jotzea. Ez da baztertzen trumoiak ere jotzea bereziki ekialdean. Zenbat eta hegoalderago eta orduan eta garbiago egongo da zerua. Hegoaldean eguzkitsu egongo da egun osoan. Iparraldeko haizea nagusituko da, arratsaldean biziago barnealdean. Eta aurten pandemiaren ondotik, Nafarroako 7. feria ekologikoa egingo da, 7. Nafarro ekologikoko feria oberranta. Eta horretaz pixkat solasteko egingo den egun horretaz, eta hortik aterako diren bertze kontuetaz Miriano Txotorenarekin gaude, Nafarroako nekazal produktu ekologikoen kontseiluko lehendakariarekin. Ez dakit ongi errandu da, arratsalde on, Mirian? Bai, ongi errandezu, bai, ongi esan dezu. CEPAen edo NNPek, leheno harintze pentsatzen Mirian, seguraski izena aukeratu zutela lehenik gazteleraz, ez? Bai, eta gero izulpena eta nahiko zaila egiten da euskeraz aipatzea sigla horiek, nahiko zaila da, bai. Bai, ikusten da nola pentsatu zuten lehenik eta gero nora itzuli zuten. Bueno, Mirian, 7. Nafarro ekologiko feria dugula, eta ez dakitola, motzean, Mirian, zer aurkituko dugu bertan, zer egonen da egun horretan ara turbiltzen baldin bagara? Bueno, asteburu oso bada, ostiral arratsaldean hasita, igande goizan bitartean, ez? Larunbatean goiz arratsaldez ospatuko dugu, eta bertan ikusiko duguna edo topatuko duguna egingo dugu feria berez da Nafarroko ekoizleen produktuen adierazpen bat, Nafarroan ekoiztutako produktuen feria bat, eta baita ere feriaz aparte egongo dira aktibitate desberdinendako eta publiko desberdinendako baita, ez? Egongo dira bai umendako areak, egongo da taberna, produktu ekologikoak dastatzeko, egongo da musika, egongo dira hainbat aktibitateak, baita ezagutuko dena baita ekoizle bakoitza o ekoizle batzuk nola ekoizten duten, egingo dira katak eta hainbat ekitaldi, ez? Eta aurten sartu duguna bada hitzaldi bat edo eztabaida pixka sortzeko edo ezagutzeko zen nolako Nafarroa daukagun, eta larun bat goizean egingo dugu, azalduko dugu pixkat zein den Nafarroko radiografia nekazaritzan, eta ekarriko ditugu hainbat esperientzia, bai Nafarrokoak, bai iparraldeko esperientziak, eta bai estatu mailan ematen ari diren esperientzia, transizio agroekologiko hori lantzeren ari diren elkarte desberdinetatik. Nor ikusten alko dugu, adibidez, hitzaldi horietan, ez dakit izenen bat ezaguna badagoen, edo?
Bueno, egongo da Asialdeko elkartea, da Nafarroko elkarte bat, dalan nekazari ekoizle ekologikoak estensiboak lantzen dituztenak, bai forrajeak eta bai zerealak, eta kontatuko dute beraien esperientzia eta beharrak estrukturatzeko eta elkarlan hori egiteko, adibideen moduan. Iparraldetik etorriko dira ble elkartetik, dala nekazaritza ekologiko lantzen duen elkarte bat, etorriko dira ere Andaluziatik, eta gero radiografia Nafarrokoa arrea elkartea egingo du. Egin duen radiografia bat nola dagoen Nafarroa, estadistika, Nafarroko estadistikak hartuta, eta ikusteko non gauden eta nora joan nahi dugun. Arrea hau zer da, Miriam? Arrea da elkarte agroekologiko bat, zenbait kide lantzen dutenak eta egiten dituzte lan agroekologian, ez? Bai varietate lan desberdinak egin dituzte Nafarroan zehar, ez? Bai berreskuratzen varietateak, lan desberdinak egiten, bai feminismoan eta bai agroekologian aritzen direnak. Arrea, hortzen egoren da, aukera, irailaren ez dugu erran Miriam, 16, 17 eta 18an. Bai, asteburu hortan, bai. Hori da. Eta hau izanen da Noainen, hain zuzen ere, Zentzumenen parkean. Zeba aukeratu zuen Tokio, Miriam? Beti egiten da hor, pentsatzen dut. Hasieran egiten genuen Iruñan, autobus geltoki zarrean, hor egiten genuen merkatuan, baina iruditzen zitzaigun politagoa kaleran ateratzea. Eta lehengo urtean Noaineko parke hortan egin genuen, esperientzia ona eta polita izan zen, hor haize librean parke oso polita da eguna edo asteburua pasatzeko, eta orduan errepikatzen dugu Noainen. Eta jendea hurbiltzen da, pixkatola, igual Noainan gelditzen zaigulako, ez hain eskura? Bueno, Noain Nafarroko erdialdean dago, Iruñan bertan, 1000 besat autobus pila daude Iruñera, eta kotxez hurbiltzen dana, Noaineko udala laguntzen digu eta egokitzen du parkin handi bat kotxeak aparkatzeko. Nahiko errez da eta hurbil dago Iruñatikan, eta Nafarroko erdian dago kokatuta. Nik uste dut kokapena egokia dala. Bai. Beraz, produktu ekologikoak hori da batez ere horrendako feria izanen da, Nafarroko ekoizleena. Miriam, hola, pixkat abrotxa gorda erraten den bezala, ze produktu aurkitzen ahalko ditugu bertan? Bertan aurkitu dezakegu bai olioak, bai ardoak, bai gaztak, mermeladak, garagardoak, pastak, pixkan ikuste dut denetarik aurkituko degula. Gero zenbait ere kanpotikan gonbidatzen dugu hemen ez dauden produktuak eta Balentziatik adibidez laranjazukuak eta olakoak egongo dira, baina behintzat Nafarroan ekoizten denaren adierazgarri diren gauzak aurkitu dezakegu. Miriam, pixket radiografia horretan sartzeagatik, Nafarroaren kasuan non kokatzen da ekoizpen ekologiko handiena? Ez dakit, zonalde batean kokatzen da gehiago, ez dakit, iparraldean, hegoaldean, edo nolabait ere nahiko distribuitua, banatua da? Nahiko banatuta dago ekoizpena, eta bai egia da, zenbait tokitan mapa bat ikusita, ematen du zonalde batzuk ekoizpen handiagoa daukatela, baina esan daiteke bai mantxa berde horiek ez, mapaetan jartzen ditugu berde horietan, askotan dirala larretzeko soroak ez, o mendiak, komunalak. Eta orduan ematen du, distorsionatzen du imagina ez, ikusten dugu adibidez, Urbasat handia, ez, 20.000 hektaria direla, eta ematen du hor asko dagola ez, baina egia da dala pastoak, baina gero Nafarro hartuta ditugu hola islak edo sateliteak Nafarro osoan zehar diversifikatuta. Igual bai Erribera aldean edo Pirineoan aldean eman dezake hola itxura handiago bat, baina nik uste dut Nafarro osoan zehar ekoizle desberdinak gaudela sakabanatutak. Bai. Urbasako hau erraten zuenuena, Miriam ez dut ulertu, agertzen da hori zerbait ekoizpen ekologikoa izango balitz bezala. Esan, ez parke natural Urbasat handia zertifikatuta dago ekologikoan, orduan mantxa handi bat agertzen da. Eta gero, Pirineoan aldean edo Bastan aldean ere komunal batzuk daude, eta orduan lursail handiak dira ekologikoan daudenak, baina berez ekoizpena, hor dago hango belarra, mendien belarra, baina ez garela ekoizleak esan nahi dut. Bai larretzen ditugu animaliak hor eta erabiltzen ditugu,
baina pixkat igual itxura edo imagina aldatzen duna, esan nahi nun horrekin. Bai. Gero ez dugu 7. feria honetan aurkituko ez baztango belarra postu batean. Hori da. Ez daude horren ekoizleak. Bai. Ados, eta radiografia horrekin bizket segitzeagatik, zein da, zer da gehien ekoizten dena ekologikoan Nafarroan? Zertan badugu pisu gehien ekoizpena aldetik? Hola ikusita belartxoak, esaten izunan haingatik. Baina, bueno, esan nahi dut, hor dagola, baina nahiko diversifikatuta daukagu, bai nabaritzen da nekazaritzan, abeltzaintzan baino gehiago dedikatzen dela ekoizleak, abeltzain gutxiago gaudela nekazariak baino, baina, bueno, eta gero produktuetan nahiko diversifikatuta dago, ez? Badaukagu zerealak, baditugu forrajeak, baditugu olibondoak, baditugu frutalak, abeltzaintzan, pues berdin, ez? Baditugu esnetako behiak oso gutxi, baditugu behorrak, baditugu ardiak, baina ikusten dare bai, pixkat erresagoa direnak, edo bai, erresago direnak ekologikoan gehiengoa direla, ez? Poliki kultibo berriak eta abere berriak sartzen dira, baina baritzen da, adibidez, olibondoa, mahastiak eta hola, erresago egiten da ekologikoan zereala baino. Orduan kopuruak ere handiagoak dira, ez? Baina hori poliki ere, pues, aberra aldatzen dugun, eta juten gera denak ekologikoruntz. Baino, bertzalde, gero Nafarroako ekoizpen bezala, igual zerealak izanen dire gehien, ez? Ekologikoan ez da, baino ekoizpen industrialean badugu edo intentsiboan, bai. Bai, ekoizpen konbentzionalean gehien ekoizten den lur eremua zerealak dira. Ekologikoan ez, baina, bueno, poliki ari dira ere bai, igual mahastiak izango dira gehienan dagona, ez? Gero barazkietan ere bai, baita ere hektaria desente ari dira jartzen ekologikoan, ez? Baina, bueno, poliki jendea ari da sartzen, gauza desberritan eta gauza berrietan ere bai, eta poliki transizio hori egiten dugu produktu guztiekin, ez? Anekdota bezala konta dezakegu ere bai, txerrietan edo abereetan txerririk ekologikoa ez daukagula Nafarroan, ez? Pena edo pizka bezala, bai. Begira, justo galdetu nizun Mirian, ea zure ustez, ze produkto beharko genuen adibidez ekologikoan ekoizten hasi, non ikusten duzu kutxunea, bueno, txerrien izaten alda bat, ez dakit, non zer uste duzu ekoitzi beharko genukela, hola, norbait ikusten baldin badaga saio hau eta hola, motibatua produktorekin batekin hasteko? Nik uste dut denetari beharrezkoa dela, baina, bueno, zuen zonaldean pixka mendialdea dela, haziendan o abereetan pues, gutxi daukagu denetarik. Esne sektore hasita oso ekoizle gutxi ditugu. Nafarroan esne ekologikoa lortzea bastanen bizitzen ez baldin bagera edo Iruñan oso zaila da esne ekologikoa edatea edo erostea. Txerrikia ere ez dago. Oilaskoa oso ekoizle gutxi daude. Eta bai ikusten dugu, bai arrautzak aukera daukagula erosteko, hartzaiak ere, bueno, gera hartzaiak eta gazta egiten duguna ekologikoa, baina lau hartzai gera, ez? Eta nik uste dut aukera dagoela hiende gehiago sartzeko eta beharrezkoa dela ere inguru giroarengatik eta, bueno, transizio hori nik uste dut beharrezkoa dela egiteko eta denek daukagula hortokia, ez? Poliki denetarik ekoiztu beharko genuke, Nafarroako konsumitzaileek ere aukera eduki dezaten bertako produktu ekologikoa eta Nafarrokoa erosteko aukera, ez? Momentu honetan ez daukagula konsumitzaile bezala. Eta uste duzu, bai izango zuela merkatuan bere tokia, nolabait ere, ekonomikoki biablea jartzen bai dugu oilaskoak ekologikoan edo esnea, uste duzu posible dela hortatik bizitzea? Nik uste dut, baiet, nik uste dut konsumitzaile gehiago nahi ditu ekologikoa, askotan ez daukagu aukera ekologikoan erosteko, eta hor aukera batzu daude, ez? Ikasi behar da eta estrukturatu behar da ere bai sektorea, bide berri horiek eta konsumitzaileen gana iristeko. Claro, nik batzutan pentsatzen dut, ez? Baztanen adibidez, jauregiako esnekiak ditugu, eta erraten dut,
Claro, bertzen norbait jartzen bada esnekiak egiten ere, adioz orain lesakan badakit Lorea Flores eta ari direla pentsatzen olako zerbaitean, erraten duzu, ostra, karo, ez dakit badagoen hain bertze merkatu egoteko adibidez bi jogur ekologiko eta biek nola biter bideragarriak izateko. Karo, akaso igual baztanen ez, baina bertze kontua eta igual Iruñan eta bertze tokietan, ez? Ez, nik adibidez Lizarraldean bizi naiz, eta nik ez daukat aukera Nafarroko esne ekologikoa edo produktu jogurrak ekologikoan erostean, ez? Eta bai daukazu aukera supermerkatu batera jutea eta esne ekologikoa erostea, baina bai kanpokoa edo Asturiasekoa edo Galiziakoa baita kanpokoa, ez Nafarrokoa, ez? Edo ez Euskal Herrikoa. Gero, Miriam, zalantza txiki bat, igual pixket jaz zure gaietik ateratzen da, baina orai aipatzen duzula produktu esneki ekologikoena. Gero hor dago, merkatuan aurkitzen ditugun esneki edo edari ekologikoak egoten dira normalki tetrabriketan, ez? Eta hori ere da hor bertze erronka bat, adibidez baztanen bai badugu aukera, da lontzi, botila berrerabilgarriekin, kristalezkoekin lortzeko, Karo, Iruña batean adibidez ez dago aukera, hau da, ekologikoan konsumitu nahi baduzu, halako edari vegetalak edo esnea, bai edo bai tetrabrika praktikamente erosi behar duzu. Hombre, hori dira ohiturak aldatzea eta pixka bueltatzea lehen konsumitzen zen erara, ez? Lehen arrautzak ere ez genituen kartoietan edo plastikozko kutxa horietan, eta juten girean gure poltsakin edo kartoian eta bar, ez? Esnean ere bain lehen erosten genuen esne freskoa, ez? Ezan erosten tetrabrikekoa. Eta hor ere, ohiturak eta gauzak aldatu beharko dira eta berziklatzearena baita ere, ez? Eta azkenean esne hori tetrabriken konsumitzen duguna, esne hori garraiatu ditu kilometro pila bat, ez? Baserrietatik, zentral etxerara, tetrabrik ez dakit non egingo duten, bueltan, eta azkenean hori ere kontuntan hartu beharko genuke, ez? Zenbat kilometro garraiotzen duten elikagai horiek. Bai, erran nahi nuena Miriam, ezagola ere hau. Bai, bota barkatu Miriam. Ez, hori ere lantzeko gauza bada, ez? Konsumoa, nolako konsumoa egiten dugun, ze produktu konsumitzen dugun, non ekoiztutakoa, nola zenbat kilometro hori poliki-poliki gizarte bezala joan beharko garen gauza bat aldatzen izanen da. Hau izan beharko zen. Bai, erran nahi nuena da, gero ere adibidez, Iruña batean ez dagoela bertze alternatiba handiegirik. Adibidez, baztanen bai, baduzu esne makina, ez, eta gaten altzara botilarekin, baina, karo, Iruñan ez dago, nik ez dut ikusten bertze alternatibarik, baizik eta tetrabrika erosi edo plastikoa, ez? Hori erran nahi nuen, hor ere mugak baditela. Hombre, esan ez dut, bastanen ari direnak jauregiak eta hori Iruñan saltzen dute, eta jarraitzen dute hor bere botila birziklatzen eta barez, aukera hori badago, toki desberdin, gertatzen dena da, jauregia iristen denena, eta ongi legoke beste abeltzain ere egotea ekologikoak, eta Nafarroan dagoen beste tokitan ere konsumitzea bertako esne ekologikoa. Hori esan nahi nuen, bai. Era bat. Miriam, bertze galdera ezagik kasi anekdotiko edo kurioso den, baina aitu dut lesakan jarren edutela aguakate ekologikoa. Eta hor bati sortzen zaio zalantza, zeren aguakateak falta, erraten den bezala Latinoamerikan. Karo, ur kontsumo aldetik bereziki intentsiboa dela, eta, karo, hor sortzen da zalantza. Egon daiteke aguakate ekologikoa, edo hori nolabaiteko oksimoron moduko bat da. Ez dakit, enik ikusi ditudan imaginak aguakatena lesakakoak ez dira modu hola intensiboan. Espera, segundo bat. Zagit, badago zerbait kamaran edo? Euli bat, jazta. Bada, hostia. Espera. Segundo bat, hasi erantzuten. Man isiltasun 3 segundo eta hasi erantzuten. Bai, aguakateak, nik ikusi ditunan imaginak eta lesakako ekoizpenean ez dira modu intensiboan, ez? Eta ongi dago, klimatologikoki posible baldin baden aguakateak Nafarroan ere itea, gu konsumitzaile bezala, eukitzea ere aukera bertako aguakate ekologikoak konsumitzea, ez? Eta ekoizle bezala, beste alternatiba bat diversifikatzeko aukera baldin badaukagu, ongi etorria, ez? Bere garaian kiwia izan zen bezala.
ez? Alternatiba bat gane bai, ekoizle batzuendako bere diversifikaziorako eta etekin bat ateratzeko, eta kontsumitzaile bezala bertakoa izan da, eta hori laguntzen baldin badegu bertako ekoizle bati hor bere alternatibara ikitzen, ongi etorria. Bai. Kuriosoa egiten da, baina hor daude aukerak eta frogak egin behar dira ere bai. Claro, gero bertzaldetik, niri zalantzan sortzen zidala, zeren nik aguakatea janen dut aski gustora, baina fruta ederra da, nire hondiz gustatzen zait, baina badakigu, egiten dituela kristoin triskantzak ez, bere ur kontsumo altuagatik, ez bakarrik Latinoamerikan, baizik eta Andaluzian eta bertzalako tokietan, eta bati sortzen zaio zalantza erraten du, ostra, posible izango da, lesakan landatzen den aguakate horiek ekologikoak baldin badira ere, ez dakit nola erran, jasangarriak izatea bertzaldetik. Ez dakit, pentsatzen dut ere, lesakan ematen diren aguakate horiek ur konsumoa ez dela izango Andaluzian modu intensiboan jartzen duten bezalakoa, ez? Modu iraunkor batean izanen direla. Bueno, ezagutu beharko dugu, produktu hori. Miriam, por cierto, galdetu nahi nizun. Zigilu ekologiko hau, Europa Batasunarena, eta zuek ere jartzen duzuena, Nafarroko ekoizpen ekologikoarenak, landareen kasuan eta abereen kasuan, gutxi gora bera ze irizpide behar izaten dira. Arra nahi dut, zeren jende handitzek galdetzen du. Baina hori ze puntotaraino da ekologikoa. Badu etiketa, baina hori ekologikoa da. Zagit, ze irizpide eskatzen zaizkio, adibidez, bai nekazaritzan eta bai abeltzaintzan hori, zigilu hori lortzen. Zigilu hori. Hor azkenean daude Europatik arau batzuk, eta arau horiek beteta zigilua lortzen da zertifikatuta gero, ez? Zer da lurra modu ekologikoan kudeatzea, ez? Azkenean da ongarri kimikoak ez erabiltzea, herbizidak eta pestizidak kimikoiek ez erabiltzea, ez? Eta animalien kasuan zer da? Gauza bera, ez? Jaten duten elikagaiak o zerealak edo forrajeak modu ekologikoak lortutako produktuak izatea, ez? Lur horiek animaliak egoten diren tokitan, ongarri kimikoak ez egotea, pestizidak eta herbizidak ez botatzea, eta horren kudeaketa. Animalien kasuan ere bai, ez diegu hormonatzen, ez? Adibidez, inseminazioa arditan egiteko, hormonak debekatuta daude, eta holako praktikaz, ez? Dira praktikak azkenean naturalagoa edo esan daiteke, ez, eragin gutxiago daukatena inguru giroan, eta horrez, ekoiztutako bai nekazaritzako produktuak persona jateko edo animalia jateko, hola egin behar diak kudeaketa, ez? Eta animalien kasua da ongizate hori ere bai zaintzen degula, bai elikaduran eta bai manejoan edo erabiltzen diren praktikatan. Hola modu errez batean, hola... Egon beharra dire ere... Bai, animalien kasuan ere, egon beharra dire, kanpoan urtearen zati determinatu bat, minimo bat, erranut, adiez, behien kasuan igual 8-9 hilabete kanpoan, belaietan jaten. Bai, ez du markatzen zenbat hilabete kanpoan eman behar duten, baina bai, klimatologikoki aukera dagoenean eta aukera behar dute kanpora ateratzeko errestasuna, ez? Eta azkenean egiten duguna eguraldi ona dagoenean, elurra baldin badago ez, baina kanpoan egoten dira ia denbora gehienan, ez? Oso euritsua baldin badago, orduan ez dituzu animaliak ateratzen, ez? Baina bestela, eguraldi ona hasten denean, ja egunero kalera atera behar dituzu. Ez da modu intensibo batean kudeatzen. Eta horrek eskatzen du nola baiteren Mirian ere, ez dakit, izatea lurre eremuak dituzun animaliekiko proportzioan, hau da, baldin badituzu 2 hektarea lur, ezin dituzu izan 200 behi, baizik eta 50 behi baldin badituzu, baizik dituzu, ez dakit, 20 hektarea. Holako zerbait, hori ere eskatzen da nola baitere?
Bai, hori azkenean ere mugatuta dago, ezin dugu eman porzentai baite zereala, esan nahi dut ezin dugu elikatu modu intensiboan denbora guztian zereala emoten, proportzio bat mantendu behar dugu jaten duten forrajen artean eta ematen zaien zereala, eta azkenean kalkuluak egiten dira eta animali horiek larretutak izan behar dira, ez? Urte osoan zehar porzentai handi batean, eta ematen dugun pentsu kopurua bestean baino txikiagoa izaten da eta kontrolatzen da. Zenbat pentsu ematen diogun animaliei eta zen nolako larreak ditugun animalien kopuruekin oreka hori mantentzeko. Guzti horiek egiten dituzte kalkuluak eta bete behar ditugun norma bat edo arau bat da ekologikoan egoteko. Eta hala ere, Mirian, jende haundizek, izaten du mesfidantza punto bat, produktu ekologikoekiko, erranen du, hau agian ez da zuera ekologikoa, gainera bai, agian da ekologikoa, baina txinatik ekarria edo, begira ze embalaje dituen, ez? Zigilu ekologikoa baldin badu produktu batek, ekologikoa da. Zigilua ekologikoa baldin badu ekologikoa da. Beste gauza bat da, non ekoiztutakoa den, ez? Gu bai defenditzen dugu, edo lan egiten nahi gea, bertan ekoizten dena bertan kontsumitzoaren alde, ez? Eta horretarako zenbait ekitaldik eta gauzak egiten ditugu. Egia da, bai hemengo enpresa batzuk esportaziora begira daudela eta lantzen dutena Nafarroan esportazioa bideratzen dutela, beste batzuk ere kanpotik ekartzen dituzte produktuak hemen transformatzeko, baina gero bagera beste ekoizle mota batzuk garela ekoizleak transformatzen duguna eta hemen saldu nahi duguna, ez? Eta, hori eztabaida hori bai ematen dela bai ekologikoan edo bai konbentzionalean, zer ekoizten dezun eta non saldu nahi dezun. Hori ja bakoitzaren merkatua edo filosofiaren arabera izaten da, ez? Guretako kontseilutik orain ari garen lantzen da, azkenean pixkat elikadura burujabetzaren bide hortatikan, eta lan egiten ditugun zenbait aktibitatean hori bultzatzeko izaten da, ez? Bertan ekoiztu eta bertan konsumitzeko alde. Hori ere, Europak egin batean bultzatzen du, ideia hori, burujabetzarena? Hori eztabaidatzeko gauza bada, baina ikusi daiteke azkeneko urteotan, pandemia eta gero, Europak buelta bat eman diola pixkat bere politika agrariari, ez dakit, pixkat reflexioa bat egin du, eta pixkat dijoa bai elikadura burujabetza hortan, pixkat zirkuito laburrak bultzatzeko alde eta nekazaritza ekologikoa ere bai bultzatzekoa, ez? Igual ez zaigu aski iruditzen ekologikoan aritzen garen jendeari, baina baloratu egin behar dare bai, egitu duten estrategia de la granja la mesa hortan, ez? Jarri dutela helmuga edo helburu bezala 2030 urtera 125 ekologikoa izatea eta bultzatzea zirkuito laburrak, ez? Hori elikadura burujabetza da, bai, ala ez, hankamotz geratzen den, hor pentsa dezakegu denetarik, edo igual kritikoak izan gaitezke ere bai, baina nik uste dut ere bai egin duen giro politiko hori ere baloratu behar dugula positibo bezala. Eta astea kontzeptu hori... 2025. Bai. Eta Mirian, 125 zarretek nuen bezala, 2030erako, Nafarroan zer moduz goaz? Nafarroa 7% gaude, 7 urte geratzen dira, eta, ikusiko dugu nola lan egiten dugun, ze borondatean dago helburu horiek lortzeko, ze estrategiak lantzen dituen bai departamentua, bai gu, bai Intia, guztion artean edo sektorea, nekazal sektoren artean eta kontsumitzaileen artean ere bai, nola egiten diogu aurre politika horiei, ez? Borondatea egon daiteke, baina neurriak eta mekanismoak jarri behar dira pixkat prozesu hori azeleratzeko, ez? Bestela jarraituko dugu ekologiko ekoizpena handitzen, azkeneko urte hauetan egiten nahi garen bezala, pauso, eskaloia, baina 7 urtetan handipen hori emateko azeleradorea zapaldu behar dugu.
Bestela galduko dugu Europako trena eta Europak markatzen dituen helburu edo politika berriak, ez? Ba, hortzen helburu hori, handi hori, erronka ikaragarria, egerran bertigo pixkat ematen du, pentsatzea 7 urte daudela hori dena egiteko, pasateko 7tik 28-ra. Bueno, Miriam baduzue lan desente hor behintzat argi dago. Miriam, bertze kontutxo bat bakarrik aklaratzearren, etiketetan handizetan ikusten dugu ere bai, bio, eko, organiko, bueno, hau nola da? Ekologikoa bakarrik da, zigilu ekologikoa duenean, ez? Ekologikoa da bakarrik ekologiko zigilua daukanean, baina erabila daiteke bai eko, bio eta organiko hitza. Hiruak onartuta daude eta bakarrik 3 hitz horiek ekologikoan ziurtatuta dauden produktuak erabili dezakete. Ziurtatuta ez baldin bazaude, ezin dezu erabili eko, organiko edo bio. Claro, gero bai daude olako bertze ez, hitz pixkat ambiguagoak natural, adibidez ez, orain ikusten da toki handitzetan, zeize produktu naturala, baina naturala hori... Naturala, sostenible, badira hainbat hitz hor daudenak, eta bueno, pues, o artesano ere bai ez, baditugu hitz pila bat, azkenean galtzen dutena bere nortasuna edo bere izakera ez. Elikadura burujabetzarekin ere gauza bera gero gerta daiteke edo gertatzen nahi da, ez? Berez elikadura burujabetzaren esanahia bazan, denak erabiltzen dugu orain elikadura burujabetza, baina bere jatorria helburu batzu zituen nahiko garbiak eta bueno, edozein erabiltzen dezake nahi duenerako, ez? Hori da hizkuntza daukana, azkenean jutzen da egokitzen edo bakoitzak ematen dio toke bat eta galtzen dute azkenean bere nortasuna edo bere jatorria, ez? Nondik nora sortu ziren hitz horiek. Claro, eta hori dena eske regulatzea ikaragarri konplikatua da, nire iduritzen zait, claro. Erraten duzu ezin dela natural, baina igual batzen dute natura, ezakit, ez? Edo naturalizatzen, ezakit, ez? Eko bio organiko eko bioorganiko eta hori bai regulatuta dauden, eta orduan ikusten baldin bada produktu bat, eko organiko bio erabiltzen duna, eta ez baldin bada, hor salaketak edo, hitz horren gaizki erabilpena edola egin daiteke, eta produktu bati eko bio edo organiko jartzen baldin bada, eta ez baldin bada betetzen zertifikazioa ezin du erabili. Natural, artesanal, sostenible, hori bai. Miriam, hori elikagaien kasuan. Bai. Ari gara bakarrik elikagaiez, ezta? Bai. Elikagaiak eta, bueno, orain ere bai, reglamentu berriakin, ez dakit elikagaia, ez da konsideratzen elikagaia, gatza, adibidez, minerala dana, hori ere bai, orain ekologikoa dago. Bai, orain arte esan, baina orain olako produktu batzuk ere sartu dira zertifikazioan, adibidez. Miriam, zeren ere ikusten dire adibidez, ez? Arropan, orain entzuten da gehiago arropa organiko, algodoi organikoarekin, eta batik hartu dut, zer demonio da algodoi organikoa? Ez dakit oso ongi zer izango den, ez dakit berez zertifikatutako algadoia ote den ala ez, gu zepain bezala olako gauzak ez ditugu zertifikatzen. Arropak eta hori momentuz egera sartu zertifikazio mota horietan, ez dakit almena okiko degun ala ez, momentuz egiten ditugun zertifikazioak, pues hori, elikagaiak eta formazioa eta holako gauzetan da, arropatan oraindik ez gera sartu. Ez dakite ere gure helburua ote den ala ez. Bai. Bueno, agian 128 hori, bueno, ez hori elikagaien kasuan da. Horrekin askilan, elikagaien 128 horretara iristeko. Miriam, azkeneko galderatxo bat bakarrik egingo dizut, akaso ere, animatzeko ere, ekoizpen ekologiko egiten duen ekoizleei, eta da, bueno, orain inflazio guztiarekin, prezioak handiz joratu dire, eta batez ere egon dena da ikaragarrizko ezegonkortasuna, hori da gertatzen dena batez ere, ekonomian ezegonkortasuna handia dagoela. Erran daiteke ekologikoan, produktu ekologikoetan egonkortasun gehiago dugula prezioetan, erran nahi dut, zeren azkenean ez duzu, hainbertze dependentzia azkenean kanpo insumoetan, ez? Dela gasoilaz, dela pentsuaz, dela bertzelako, kanpotik ekarri behar dituzun gauzetaz, eta orduan nola baitere horrek bermatzen dizu, ahalbidetzen dizu,
prezioak estableagoak, egonkorragoak izatea, ez? Bueno, behintzat, akaso bentaja hori. Bai, momentu hontan, bueno, azkeneko urte hontan pentsuen gorabeherarekin eta bar, ez, egon den pentsu nola igo den ikaragarri eta zea bat, gu igual bai izan garela, pues bueno, gure prezioak edo gure ekoizteko kosteak egonkorragoak izan dira orain arte, ez? Bai, dependentzia ikaragarria daukagu, besteak bezala, pues izan diteke bai gasolioa eta bai argindarra, hor, bueno, bai egin beharko dugu denak ere bai pixkato reflexioa ez, gero eta buru jabetza gero ukitzea ere gure baserriak, ez? Gustatuko litzaiguke, baina egia da ere bai dependentzia batzuk ditugula, baina orokorrean esan dezakegu prezioak bai gure merkatuetan, eta ikusi da berdintzaiteko merkatuetan edo beste merkatuak egiten ditugunak, ez ditugula prezioak igo, igual beste ekoizleak edo supermerkatuten eman diren igoeretan bezala, ez? Egonkorragoak izan garela. Ez dakit hori ere bai, igual ez garelako asko omen da, gure harremanak ere pentsu erosteko eta forrajeak gehiago izan dira de kompromiso, ez? Beti beste nekazariari ez askotan nola egiten ditugu tratuak, ez? Nekazari ez zuzenien erosten diogu eta harreman hori mantendu dugu, nahiz eta prezioak gora edo bera jun egokitzen genuen bai beste nekazaria prezio duin batzuk lortzeko, guk ere bai erosteko, eta orduan espekulazio hori dagona ere merkatuetan, pues igual guk hortikan kanpo geratzen gera erresago, ez? Egia da kosteak hor daudela, guzti eragina, gure bizitzan eragina daukatela, baina modu hontan momentuz antolatu gauden bezala, pues, nik uste dut resistenteagoak garela edo buru jabetza pixka gehiago daukagula, ez? Baita ere hori, esaten dut ere bai, dependentzia hori energetikoa daukaguna, jun beharko garela ere poliki-poliki lantzen ere gure baserrietan. Bueno, ba ez da erronka txikia, erraten genuen bezala, Miriam, pentsatuzuk ere horretan zaudela egunero lanean, ba, pixket, batzutan bertigorekin, bertzetan desesperazioekin, eta zenbaitetan, ba, pozez ikusiko duzula, eguneko 7ko zifra hori, ba, ez dela nola ez horrat mugatzen kontua, baina, bueno, ba, hori pentsatut ez, beti erreferentzia bezala, eguneko 7 hori eta eguneko 25 hori, bueno, ba, hauniz dago egiteko, eta erran bezala, ba, hor, bertze pauso bat, bertze aletxo bat, ba, 7. Nafarroa Ekologikoko feria, horri izanen duguna, irailaren 16tik 18ra, Noainen, Zentzumenen parkean, eta, bueno, ba, hor, hurbiltzeko aukera, bertako produktu ekologikoak, ezin sanoak, ezin hobeak, ba, dastatzeko aukera. Miriam, mila esker ondit, gurean egoteagatik, segi ongi lanean edo oporretan, eta hoixen, ea zer moduz ateratzen den feria. Zuei, eskerrik asko. Ikus ditzagun Iruñerriko udaletako albisteak. Berri hobeitin jasotako kexen ondoren udalak gogorarazi du terrazak erabiltzeko ordutegia 9:00-etatik 11:00-etara mugatuta dagoela. Ordutegi hori hortziral, larunbat eta jaiegunetan bezperetan. Ordu betez luzatu ahal izango da urriaren 1-etik apirilaren 30 bitartean eta 2 orduz maiatzaren 1-etik irailaren 30 bitartean. Horretaz gain, abuztuaren 31an, bihar, hain zuzen ere, hasiko da 2022-23 udal ikastaroetan izena emateko epea. Epea irailaren 7an bukatuko da eta ez zaio dei hurrenkerari jarraituko. Plazak baieztatzea eta ordaintzea irailaren 9-tik 13ra izango da. Helduentzat yoga, pilateak, swing, zumba, gimnasia aktiboa eta erorikoak saiesteko eta mugikortasuna lantzeko tailerra antolatuko dira. Gazteentzako, jarduera gisa, gazte aisia eskainiko da, eta aurre eta umeentzat goazekin dantzan, gimnasia erritmikoa, eskalada, eskupilota eta jolas kooperatiboak proposatzen dira. Eta Iruñean,
Miluze kaleko bidegorria eraikitzeko lanak irailean hasiko dira eta datozen 6 hilabetetan egingo dira. Iruñeko udalak eta Nafarroako gobernuak hitzarmena sinatu zuten proiektu hori gauzatzeko. Next Generation EU funtsekin finantzatuta. Bertzalde, aurten egoitza elektronikoaren erregistro digitalak Iruñeko udalaren aurreko erregistro guztiak gainditu ditu izapidetutako dokumentu kopuruari dagokionez. Abuztura arte, herritarrek 62.000 erregistro egin dituzte toki administrazioan eta 2021 bezala elektronikoak presentzialak baino gehiago dira. Iruñeko udalak San Pedro taldeko 9 etxebizitza berritzeari ekin dio, 488.000 euroko inbertsioarekin. Sukaldeak eta bainugelak egingo dira, arotzeria eta elektrizitatea ordeztuko dira, eta berogailua instalatuko da pisu batzuetan, erreforma esanguratsurik egin gabe, 1958tik. Azkenik, batasunaren privilegioa dela eta udaletxera egindako doako bisita gidatutako 600 plazak agortu dira. Euskarazko 200 plazetatik 185 libre daude oraindik eta horiek ere irailaren 2tik 9 bitartean egingo dira. Hauxen izan da dena gaurkoz, astearte honetan magazinean, bihar ere, printzipioz, hemen egongo gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.